Gaur maiatzaren lehena mundu hobe baten alde borrokatzeko eguna da. Kapitalismoa eta imperialismoa zabaltzen ari den honetan, maiatzaren lehenaren baloreak aldarrikatu nahi ditugu. Bakea, elkartasuna, berdintasuna, klase borroka. Aurten bereziki, NATOren desagerpena aldarrikatu nahi dugu. Eta gogoratu nahi dugu, erreferendum baten bitartez, Euskal Herriak ezetz esan ziola NATOri. Bestalde, greba orokorraren ondorengo asteetan heldu gara aurtengo maiatzaren lehenera. Greba horren balioa azpimarratu nahi dugu. Besteak beste, Euskal Gizarteak gutxieneko soldataren aldarria berea egitea lortu dugulako. Mezu bat zabaldu nahi dugu. Ez dugu amore emango. Gutxieneko soldata propioaren aldeko borrokan jarraituko dugu. Radalesek, txibitek edo patronalak jakin behar dute ez dugula etxiko. Bide guztiak irekitzen jarraituko dugu. Aurtengo leloak dion bezala, jotake hemen erabaki arte. Aurten ere, elkarrizketa sozialeko propaganda maila antzuak salatu nahi ditugu. Ez dago inolako tokirik mahai instituzional antidemokratiko horietan egungo politikak aldatu nahi dugunentzako. Guk bestelako sindikalismoa aldarrikatzen dugu, langile klasea borrokarako antolatzen duena. Horregatik, maiatzaren lehena, greban dauden langile guztien borrokak babesten eta ospotzen ditugu. Eta borroka hoiei esker lortzen ditugun garaipenak ospatzen ditugu. Lehena borrokarako eta ospakizunerako egun bat delako. Gora maiatzaren lehena, gora munduko langileria. Gora Euskal